begira ezazue nola ari zaizkion erantzuten. Hauek orain ordubete eskas hartutako irudiak dira, Arriaga Plaza auzoko bizilagun batek grabatutako irudiak, eta begira ezazue leioak nola dauden, sukaldari jantziz betetako musikari eta danborjolez beteta, erretreta ari dira jotzen, entzun dezagun. Horixe esaten genuena, Arriaga Plaza auzoko irudiak, eta festa aurten modu berezian ari dira ospatzen, eta alaxe jarraituko dute bai, Gasteiztar eta arabarrek. Unkigarria benetan, norbera bere etxetik horrela jaiak ospatzen, umoreari nola edo ala eutsiz, une gogorrak, zailak, zalantza izpirik gabe, etxe asko eta askotan bizitzen ari direnak, baina esaten genuena, zailtasunei aurre eginaz